Kaixo, eguerdion ongi etorriak azalera bideo podcast honetan, badaukagu astear bigarren saioa, bigarren denboraliko bigarren saioa, efemeride polita daukagu gaurkoa. Eta beti bezala, azaleran lantzen dugu Aiaraldeko egunerokoa eta horretarako, bi gonbidatu izango ditugu gaur. Alde batetik izango dugu Arkaitzan Jose, Artziniegako gehien bat udal esparrutik agertutako gai garrantzitsuenak lantzeko. Eta bere ostean izango ditugu hemen arimen gaua dela eta bi gonbidatu ohitura zahar eta berri horren inguruan mintzatzeko. Eta besterik gabe ez gara gehiegi luzatuko, esan bezala ongi etorriak azaleraren bigarren atal honetara, eta berehala murgilduko gara egunerokotasunean eta hurbileko albisteetan. Arkaiza Jose. Kaixo, Kaitz, zer moduz? Kaixo, ondo. Ez baduzu ezagutzen, Arkaiza Jose dugu zinegotzia, ez? Bai, Artzinegan. hori da. Eta udal gobernu taldeko zinegotzia. Eta, gaurko egunean zenbait gai landuko ditugu. Mhm. Eta hasteko badaukagu, azken asteetan egon Bai. pilpilean apur bat egon den gaia egoera ezberdinengatik. Eta lehenik eta behin galdetuko dizugu, Artziniako talde feministarekin egin duzue bilera bat, ez? Bai. Hor egondako, ez dakit, gaizki ulertu edo Bai, kartaren bat, pizkat, argitzeko. berrera ikitzeko konfiantza eta hori, ez azalduko dut igual pizkat zein izan da zergatik bilera eta bilera horren aurrekariak edo, bale? Gauza da, pintada bat agertu zen Artziniega, pues, tipo bat zalatuz erasotzaile moduan, bai? Eta, udalak bestetan egiten duen moduan, udal eraikina zen gainera, eta orduan, pues, estali zen, ez? Eta talde feministaren, helarazi zuen, ez gainera guri, osea, publikoki, esan zuen, nolabait, salatzen zuen, udalak tapatzen zuela, bai pintada bera, eta bai pintada horren atzean zegoen, ez? Nolabaiteko sentsazioa, erasoen aurkako zer tapatzen ari ginela, edo ari zela tapatzen udala, ezta? Eta, hor sortu zen, pues behar bat, ez, azaltzeko, udalak zelan ez zuen beste batzuetan egin ez den ezer egin, osea, beti bezala jardun duela, eta, pues, ez genuela nahi, pues, orain arteko harremana eteterik, eta agian hobe beharreko gauza batzuk bazeudela hor, baina interesantea zela hori hartu eman hori izatea, ez? Azkenean guk planteatzen genuena da, ere beste batzuetan herrian agertu dira, pues, pintada homofoboak edo arrazistak, eta era berean ere estali egin dira, ez? Agian, eta hori da orain beraiekin bilera izan ostean, pues, hartzen dugun konpromesuetako bat, da aztertzea nola egin daiteken edo zein den, ez dakit protokolo izena jarri alzaion, baina, bai izatea nolabait erabakita, olakorek gertatzen denetan, tapatzeaz aparte, porque hori horrela egin izan da eta egingo da, behintzat batez ere izenak daudenean eta horrela, ezta? Baina, beste nolabaiteko adierazpenik edo egin behar den, ezta? Bai aurreko kasuetan, bai pintada homofoba edo arrazistak agertu direnetan, edo batzuetan ez dira pintadak izan dira, pues ez, iskanbila batzuk egon diela, eta hori, bai, udalaren partetik gaitzetzi direla horiek, claro, hemen hori, figura hori ez zegoen, ez? Nolabait, ez zen helburua esatea, ez dira horrelakoak egin behar, edo baizik eta, babestu biktima eta horrela. Pues igual horren zerbait sortu behar dugula edo hori, baino, horren gainean aritzea, ez? Bestetan egiten den bezalako zer, zerbait izatea, pues, adieraztea, zeintzu diren, agian kasu honetan, zeintzu diren bideak, salaketak jartzeko, eta hori, ez? Eta horren aritu ginen beraiekin. Osea, pues, azkenean, orain arteko lankidetzak jarraitu behar duela, gu beti gaudela prest eta
nahi ditugula jaso talde feministaren ekarpenak, evidentemente, eta bueno, pues ere, pues kasu honetan agian, ez, bueno, iritzi kontrajarriak egon direla, baina bueno, aurrerantzean eta hemendik eta etorkizunera pues jarraitu behar dugu hori zaintzen eta elkarrekin egiten. Mhm. Eta esan digu gutxira, baizik eta tarte horretan ere gainera Bai, beste sexu eraso bat salatu dute hartzinean, ez? bai, Emakume a batek. ber, bueno, antza, ez. A ber, guk ere jasotzen dugun informazioa gizarte zerbitzu eta berdintasun zerbitzutatik da jaso dugula, ez daukagu, eta horrela izan behar du gainera, ez daukagu ez biktimaren informaziorik, ez erasotzailearen informaziorik, jasotzen dugu, egon dela, kontsulta bat, edo egon dela, norbait bertaratu dela udaleko zerbitzuetara, ba, kasu honetan informazio ez. Antza, esaten diguteanagatik, ez duela gutxi, baizik eta duela urte eta piko, jasandako eraso baten gatik. Orduan, hor, bestean gertatzen ez den bezala, hemen badaukagu nolabaiteko protokolo bat, horrelakoa jasotzen denetan, e, komunikatzen dela, bai, bueno, alde batetik dago biktimari edo egiten zaion harrera, bai, jartzen da gizarte zerbitzuekin eta berdintasun arloarekin harremanetan eta esaten zaizkio ze errekurtso dauden, gogoratzen zaio badaukala salatzeko aukera naiz eta duela denbora pasa, eta ematen zaizkio hainbat elkarteren eta zerbitzuren ba, loturak edo, bai, eta hori da esparru pribatuan esango genuke, eta gero publikora bai, pues ez, adierazten da, eta horrela egiten da udaletzeko sareetan, egon dela, eta berriz ere herritarrei gogoratzen zaie, gauza bera, pizkate biktimari esan dugun moduan, ezta? Badirela zerbitzu batzuk, honek naiz eta denbora batekoak izatea indarrean daudela salaketa jarri daitezkela, eta zeintzuk diren laguntza kontaktuak eta hori. Eta hori, bai, kointziditu du denbora. Eta kasu horretan, aldiz, bageneukan, ez? Nolabait zer egin, eta nola egin, eta gure zerbitzuekin, pues hori dena adostuta eta hori. Eta mozio bat onartu duzu duela ez Bai? asko, apur bat errepikakorra bilakatu den arazo baten inguruan hartzinean, ez dela papera eta kartoiaren bilketa zerbitzuarena. Bai, a ber, bueno, hau lehen, bueno, 2004tiko edo uste dut daukala kompetentzia aldundiak, baina egia da zerbitzua txarrera egin duela nabarmen azken urteetan. Bai, egia da ere abuztutik hona beste enpresa batek hartu duela eta printzipioz aurretik zeuden arazoa konpontzeko bidean egon behar luketela, baina behintzat guk hartzen eta guk ikusten duguna eta jendeak plazaratzen duena da, zerbitzuak naiz eta enpresa aldatu, berdin edo berdintzu jarraitzen duela. Orduan, bozkatu genuen aurreko osoko bilkuran izan zen, ba bueno, diputazio aldun dira berriz ere eskatzea, mesedez bere kompetentzia izan da, egon behar zuela horren gainean, batzar orokorretara ere bai, bueno, pentsatzen genuela oraindik hartzinegako zerbitzua ez zela duina, eta, bueno, eta hori. Eta atera zen alde, gure, osea, bueno, EH Bilduren bozkekin. Eta, bueno, ba hori, a ber, jendea nahiko arduratuta dago. Osea, pues hori, papera edukiontziak normalmente gainezka daude, oso aldiro jasotzen da, montatzen da hor, ba, nahiko, ba, osea, lekua nahiko gaizki, eta, bueno, horren arira. Mhm. Eta oposizioak EAJak eskatu dizuen gauza bat izan da, bueno, eskola publikoan, Bai, bedel postu bat sortzea, ez, bai. bertan laguntza. Bai, a ber, guk planteatu genien, oza, gu ados gaude funtzean eskakizun horrekin, gauza da, orain arte biderik ez dugula ikusten ekonomikoki hornitzeko, bai. A ber, hau hainbatetan errepikatu da, egia da, larriagotu zela egoera, duela, bueno, ez, iazko ikasturtean, osea, hogeita bostean, batez ere zuzendaritzari hezkuntzatik ba aurreko urtetan emandako ordu kreditu batzuk eman zitzaizkiolako eta honek ja aurre ikusten zuen ba seguramente zuzendaritza egongo zala gainezka. Egia da hartziniegan ez dago bedelik edo
atezainik, eta egia da ere bai, hori udal, udal eraikina izan da, inori tokatzekotan udalari tokatuko litzaiokela. Vale? Eta zer gertatzen da, ba, kasu horretan, ordu gutxiago izan da, jende gutxiago dedikatu ahal izan da zuzendaritzara, pues horrek ere problema areagotzen zuten, zuzendaritza taldeak ezatu egiten bai da, askotan beraienak ez diren lan batzuk egin behar dituzela, nik uste batez ere, bueno, horrela esan digute, osea, esan nahi dut, EAJak aurkezten duen mozio hau ez da lehenengo aldia, azkenean udalak hartzen du parte OMR-ean, edo euskaraz OGG, ez, ordezkaritza organo OG, ordezkaritza organo gorenen eta hainbatetan errepikatu da, eta gure erantzuna beti da berdina, badakigula, gustatuko litzaigukela, gustatuko litzaiguken modura ere bai, seguru aski, orain ireki berri dugun edo berritu berri dugun kulturretzen ere bai, atezain bat izatea. Baino gure plantilla murritza da, hala eta guztiz murritza izan da ere, aurrekontuaren zati handi bat eramaten du, eta horrekin ez dauko problema, langilek egite dute lan. Baina egia da, ba, bueno, lehentasunen artean, ba hori ez dela gure orain hori ez dela gure premiazkoena, ba geneukan de hecho plantillari dagokionean ba geneukan teknikari baten beharra, teknikari berria sartu da, administrazio orokorreko teknikari bat. Orduan horrek ere egin du areagotzea kapitulu horretako edo pertsonaleko tartea, gainera egin genuen pasan urtean langileriaren zelan esaten da, valorazioa, lanpostuen valorazioa, baloratu dira, igo dira ere bai, orduan, ba, bueno, hortan gabiz. Al izango bagenu, inolako zalantzarik gabe, jarriko genuke, ba, esan dudan, bedel bator, al balitze kulturretzean ere bai, eta badakigu, eta, bueno, gu ja plantatzen diguten esparruetan erantzuten dugu hori, bale? Al bada, saiatuko gara. Guk bueltan AJ-ari planteatu genuen izan da, bueno, ontxe hemendik eta gutxira, etorriko da aurrekontuen eztabaida, super argi baldin badaukazue posible dela, ere izan daiteke eztabaida dezakegun gauza bat aurrekontuei begira. Guk orain arte ez gara kapaz izan, lanpostu erdi edo lanpostu oso bat, hornitzeko bezain besteko diru kopurua dauzkagun aurrekontuetatik ateratzeko. Baina agian ez dakit, eztabaidagarria, ez daukagu inolako problemarik hori berriz ere mahai gainean jartzeko, baldin eta ikusten bada, pues, esaten badigute ez, ba, begira, hauek dira orain ja erabiltzen ez diren partidak, ez dugu ikusten, baina hori egiterik badago, inolako arazorik gabe. Kontutan izan da, gero, pues, zerbitzu ekonomikoek, esan behar duten, aber hori sostengarria den bueno, badago, ez, printzipioz pertsonal arlora ezin dezakezuk aurrekontuaren kopuru batetik gora dedikatu, ez? Ba, bueno, gero hori prozedura posible bada, egingo genuke. Baina orain arte ez gara kapaz izan. Orduan, ba, bale, osea, guk esaten genuena ere bai, nola zetorren mozioa planteatuta ez eukala zentzu askorik. Udaletzetik, ez beraiek nola planteatzen zuten mozioa zen, udaletzetik eskatu eskolari, udaletzeari eskatzeko, bedela. Ez nahi dut, zeukan horregatik ere, osea, egon gaitezke helburuekin ados, baina, osea, esatea udaletzetik zer egin behar duten eskolari, ba, hainbatetan plaia planteatu digutenetan, ba, ez genuela ikusten. Guk hori egin diegu usatu, ez? Bueno, nahi baduzue ekonomikoki sistema duzue posible dela, vamos, udaletzetik inolako arazorik ez. Eta EIOtak ere galdetu dizue, ea zelan dagoen helduentzako hizkuntza prestakuntzarako proiektu hori. Bai, Ez dakit udal gobernuaren aurreikuspenetan dagoen. bai, badago. A ber, badaukagu espazioa, printzipioz eskolan bertan egingo da, hanpagelan, hanpakoek bueno, erabiltzen ez duten orduetan, bueno, eskuntzatik ordu lektiboetan egitea plantatzen, eskolako ordu lektiboetan, eta atontzen ari gara basi dituen irisgarritasun arazo bat, ditu izkila arazo batzuk barrutik, eta hori konpondutakoan hasiko litzateke zerbitzu hezkuntzaren, gero ja hortik aurrera hezkuntza departamentuak egingo dituzke irakaslea jarri, eta guzti hori, printzipioz hori bidean dago, aste honetan ja jaso ditugu proposamen ekonomiko batzuk eta obra hori egiteko, eta hori gauzatzen denean, ba, irisgarritasuna bermatzen denean, pues, printzipioz hasiko litzateke hor zerbitzu. Eta aipatu duzu, ez? Azpiegitura bat Bai.
gaituko duzuela horretarako, baina baduzue berriki inauguratu duzuen bai. kultura etxea. Zelan doa, zein da Bueno, orain eraikinaren gaude egoera? trantzizio momentu baten. A ber, bueno, hornitzen, ja adibidez atzo liburutegiko apalategiak badaude bertan, zenbait mai eta urri hasieratik ja ari dira espazioak erabiltzen udal ikastaroetarako, ez? Euskara ikastarorako, bueno, euskaltegirako esango genuke. Eta baita zenbait bueno, ikastaro, pues, yoga, pilates edo olako batzuk ari dira bertan egiten. Orain ari gara, pues hori ez, ikusten beti gazten duzunean eraikin berri bat, pues zeintzu diren defizentziak momentuz, antolakuntza gehiago da izaten ari da arazo, inkompatibilidade batzuk, adibidez euskara, ez? Eta zenba eta yoga uste dela edo ez dakit, ari dira claro, batzuk behar dute isiltasun gehiago, ari dira kointziditzen batez ere goizean zenbait jarduera, bueno, hori momentuz horretan, baina bueno, espazioa eraikina geratu da ikaragarri polita, eta orain gertatzen, pues adibidez, orain ja gaztelekuko zenbait material etorri dira, esleitu behar du gaztelekua, hori prest dagoenean, bueno, pues hori coworkingarena oraindik hor dabil pizkat hankamotz, baina bueno, hori ari gara pues, liburutegia aldenean egingo du migrazioa, orain dagoen lekutik bere jatorrizko lekura ez, beste aretoan zegoen, baina jatorrizko eraikinera eta hor gabiz martzan jartzen, urriaren segunetan izan zen, lauean edo hiruan ez dakit hortik inauguratu zen, ba, musika ekitaldi batekin, tal, ja geratu zen txiki egun horretan, baina bon, posik nola geratu den eta ematen dizkigune aukera berriekin. Mhm. Eta berriak ere dituzue Euskararen egunaren, ez? Bai, bueno, bai, bueno, Euskararen eguna ari gara antolatzen eta igual politena horretan naiz eta, osea, egunetaz aparte eta ari dela sortzen edo sortzeko bidean dagoela, edo bueno, horrela planteatu digute beraiek, badagoela taldetxo bat nahi duela euskararen inguruan ba, planteamendu berriak eta berritzaileak egin eta guk ilusio handiz hartzen dugu, kolektibo bat, ez? E, berri bat, beraiek nola, bueno, ez dakite auto izendatzen dioten bere buruei nolabait, baina bueno, da euskararen foro bat edo nahi dute sortu, udalarekin hartu emana izango duena eta bueno, pues beraiek planteatzen digute, pues egia da eta kritika hori onartu behar dugu. Azken finean udalak ba, igual ari dela egiten errepikapen bat aurreko urtetan zer egin den arlo ezberdinetan eta azkenean ba bueno, ez garela igual izaten ari ambizioso egi eta orduan bueno, planei digutela lagundu eta euskarari lagundu azken finean. Eta bueno, eta kasua da, orain ja atzo izan genuela bilera bat, teknikarekin, beraiek, beste elkarte batzuk eta nahi ez da izango guztiz desberdina, ja datak direnak, baina ja azaroaren bukaeran, ez borotzen eguna, ez, azaroaren 29 egingo dugu Artziniegan Euskararen eguna, ze 30ean okondon da orokorra, eta bueno, hor ja gauza berri batzu sartuko ditugu edo nahi dituzte, aber orain aurrekontua adosten dugun, eta incluso abenduaren 3an nahi da zerbait egin, eguna bera delako, naiz eta seguramente egun horretan egingo dute aurkezpentxo bat beraiek, bere burua aurkeztu, osea, ni batez ere ilusio sartzen dut, ez? Ba jende gaztea eta jende berria, naiz eta batzuk badituzte beren ibilbideak, badakizuen denok borobil batean bezala batzuetan konektatzen zara, deskonektatzen zara, eta orain badago taldetxo bat eta hori da interesantea, ez mugitzea eta batzuetan ere udaleri esatea, oie, hemen espabilatu behar duzu eta guk, bueno, hori hartzen du ondo, guretzako kristona aukera da. Mhm. Eta beste ekimen bat daukazue hau kirolaren esparruan dela Sojoguti erronka, ez? Iaz izan zen lehenengo edizioa izan liteke? Bai, eta jende pillo etorri zitzaigun, egia esan aurreneko edizioa izan da, ba, zenekien horre nolako arrakasta izango zuen edo ez. Nahiko posik atera zan jendea, eta ontze, bueno, abenduaren 13 dago deituta, ari gara ja prestaketekin, ja daude, bueno, hau da, ganzorrotzekin egiten de gauza bat, bale? Baina, bueno, guretzako horrelako imenak herrian izatea eta jendea kanpotik jasotzea da beti interesgarria.
Orduan, bueno, badira ja parte hartzaileentzako izen emateak eta hori badaude, bueno, trastatzen baduzue, bilatzen baduzue udaleko web orrialdean topatuko duzue, eta ja jendeari da izena ematen, eta ber zen moduz ateratzen den aurten, hori, abenduaren 13 da. Mhm. Eta amaitzeko Bai, irudi berria, ez? bai, Sortu duzue udalean. Ez dakite bai, zerbait azaldu nahi duzun bai, a ber, gauza da, bueno, heldu zitzaizkigula proposamen batzuk, ez? Batez ere elkartegintzan aritzen den, bueno, pertsona batek esan zigun, ez? Berak egiten zituela beste gauza batzuetarako kartelak eta ikusten zuela Artziniegako udaletxearen armarri logotipo hori, zela gauza bera azkenean. Ba, ez zuela, osea, bueno, ikusita beste udale batzuetan zera egiten ari zen eta modernizatu eta hori, ba, ikusten zuela pizka ez zela oso deigarria eta orduan bai, egin genuena zen, bueno, horren inguruko hausnarketa bat egin guk ere bai, lehenengoz, eta gero, ba, bueno, horretan aritzen diren pertsona batzuekin landu eta ber, eta orduan atera dira, de hecho, kulturetze berrian ja irudi hori erabiltzen ari da. Bai, egongo lirateke, beste erakunde batzuetan dauden moduan, egongo lirateke, osea, armarri bat erabiltzen jarraituko du gauza ofizialetarako, eraberritua ere bai pizka bat, eta baina, bueno, mantentzen dela bere horretan, ez? Gauza serioagoetarako, baina gero gainontzeko komunikazioan erabiliko da beste irudi berri bat. Irudia da arte zuhaitzaren osto bat, bai, eta bertan A bat marrastuta, bai, ba, aztenen Artziniagarako artea zuhaitzak dauka bueno, zindarrasko edo oso esanguratsua da. Ez orduan, bueno, horrekin eta da ez da, osea, ikusten baduzue igartzen da ez da aritza, da artea dauka lobulatua baino puntekin, bueno, eta bueno, uste dugu ba, bai, freskatu egiten duela pizka bat irudia, ezta? Eta bueno, printzipio erekinetan jarriko da, eta horrela, eta bueno, posik, aber, jendeak zen nolako harrera dogan, momentura arte dauzkagun iritziak eta jasotakoak dira onak, orduan posik. Mhm. Ederto, Arkaitz, ez dakit zerbait gehiago azaldu nahi duzun, Bueno, nahi pintatzen nion, dizkiguna. da pizkat informala, baino, bueno, euskararen inguruan eta inkluso aldean eta gabiltzanak gehienek ezagutzen dugu Tito, ezta? Eta beste egunean izan zuen sustotxo bat, eta orduan agian orain egongo da hau ikusten eta agurrak eta jarradila berriz ondo, eta behar dugula Euskararen egunean, eta topera jaietan, eta gauza guztietan bezala orain arte. Orduan, zaindu dadila, eta anim. Ederto, Berantzako. ederto, nola ez, Titori animoak eta besarka handi bat, zera Artziniagako animatzaile nagusietako bat, Bai, eta orduan, bueno, espero dugu laster osatuta ikustea, eta mil esker zuei, gurekin egoteagatik, eta beti laster da arte. plazerra. Eskerrik asko. Eta orain egingo dugu etenalditxo bat, eta mintzatuko gara, lehen esan bezala, arimen gauari buruz, aiaraldean eta baita Euskal Herrian ere. Bueno, udal egunorokoak askotan beldur ematen du, baina gaur beste beldur mota landuko dugu. Arimen gauari lotuta ja ikusi duzu, nolabait hemen lurra hartu duela arimen gauak, eta, bueno, arimen gauari buruz hitz egiteko, bauzkagu gurekin Aritz eta Amets, eta, bueno, lehenengo, bueno, agian gero zuek aurkeztuko duzu zuen buruak, zergatik gonbidatu zaituzte egon. Bueno, azteko, askotan arimen gauari buruz hitz egiten dugunean, aipatzen da Halloween eta nolabaiteko kolonizazio kulturala, baina hor badagon ñabardura handia egiteko, arimen gauari dagokionez. Bueno, bai, guk igual hitz egin behar dugu lehenengo, zer, nondik, zagatik gauden hemen, zagatik hau egiten dugun, eta zagatik uste dugu garrantzitsua dela bai Euskal Herrian olako jai bat ospatzea, ez? Segia da, badatorrela impultso handi bat, edo bazetorrela, Halloween edo eredu anglosaxoi horretatik, edo estatu batuetatik eta horretako eredu horretatik, eta egia da, duela urte batzuk egindako analizu baten inguruan, eta
Euskal Herrian, leku txikietan ospatzen ziren jai konkretu batzuk hartuz, ikusi genuen, Euskal Herrian ere jai hau ospatu egiten zela ez, eta jai honek bazeukala bere lekua. Eta orduan, nolabait ere hasi zen Euskal Herritik edatzen bai, eta bueno, egin genuen lanketa bat, pixkat, jai honen zergatia, nondik zetorren, eta ze elementu zituen Euskal Herrian, pixkat, hori zabaltzeko, eta gure ere egiteko kanpotik zetorren eredu horren aurrean. Zer, kanpotik datorren eredu hori ja existitzen zen lehenengo, ezta? Bai, kanpotik zetorren eredu hori, nik uste dut, ari zela lekua hartzen Euskal Herrian, eta hori da apur bat bildurra ematen zigula edo ikusten genuen hori etzela gurea, eta horregatik hasi genuen pizkatez. Berreskuratu nahian, jada aspaldi ospatzen zen ospakizun hori, jendeak ez esan ahaztu, ez dezagun ahaztu, gure jatorrian ere, edo gure aintzindariek ere hau ospatzen zutela. Eta Euskal Herriratu ariketa horretan, Euskal Herriratzeko ariketa horretan, zein balio edo zein ezaugarri jartzen dituzuen mahai gain? Bueno, guk ikusi duguna da, daudela elementu batzuk aspalditik hemen ere zaudela. Nik uste lehenengoa dela naturarekin berkonexio bat, ez? Azkenean, jai hau ospatzen da naturaren ziklo bati erantzuten diolak. Hau da, neguko jaien edo negu aroaren hasiera bat aldarrikatzen du jai honek, eta betidanik existituen gauza bat izan da, ez? Guztut, kanpotik zetorren eredu horrek apurtzen zuen pizkat egoera hori edo desnaturalizazio prozesu batetatik zetorrela, eta guk bai aldarrikatzen dugula berriro naturara konektatzea, eta nolabait ere gizakiok hain beharrezko ditugun aro aldaketetan erritualizazioak, ritualizazio hori berriro ere egite, ez? Jai honek aspalditik ikusita zituen elementu batzuk berreskuratuz. Eta horiek bai dira, bai ikusi ditugu, badudela hiru elementu, badaudela presente, edo bazeudela presente horretan ere, eta berreskuratuak ditugula, ez? Badago elementu bat, Euskal Herrian neguko jai guztietan dagoela, eta da kantu eskea, etxe eskatzen joaterena, eta ikusi dugu, arimen gauan, gau beltzan, edo garai honetan, zinetan neguan sartzen garen, da bere garaian ere joaten ziren etxe. Eta aztertuta apur bat, bazeudela euskaraz, esaldi batzuk kantu eskean ibiltzeko, ez? Eta orduan, lehenengo aldarria da, edo bigarren aldarria da, jai hau euskaraz ere bizi dezakegula, ez? Eta gero badaude elementu batzuk, eta bada mozorroa edo zelan aurpegia tapatzea, estaltzea, beldurraren elementu guzti hori, hori bazeukan arimen gauak, eta hori ere aldarrikatzen dugu, eta bueno, gaur gu ere horrela torri baldin bagara ona, da pizkat aldarrikatzeko Euskal Herrian mozorro bat dagola edo badagola iruditegi bat jai honen inguruan. Hau da, arimen gauean, edo gau beltzean ez gara mozorratzen nahi dugun bezala, baizik eta Euskal Herrian badagoela modu bat mozorratzeko. Eta azkenengo elementua da, elementu bat oso oinarrizkoa dela kalabaza, zarbiak, ez? Hortuan zeuden elementuak edo momentu horretan zeuden elementuak hartzea eta elementu horiekin beldurra eragitea. Eta, bueno, Euskal Herrian ere badaude pasarteak zeinetan kalabazak ustuten ziren, eta kalabazei zuloak eginez horrek sortzen dituen itzalak, eta horren beldurrarekin jolasteko zera bai horrekin eta bai arbiekin bai. Hemetxe ez dakit zerbait erantzi nahi duzun, Bai, haren nintzen pentsatzen apur bat, horretaz aparte bai, badela berreskuratza iraganeko hori, eta
gauza edo puntu batzuetan berrasmatzea be bai, ez? Azkenan gazteak eta aurrak gurera erakarri nahi ditugulako eta Halloween festarekin konpetentzia edo lehia horretan badelako zaila den gauza bat. Azkenan umeek eta gazteek bestelako mozorro batzuk nahi dituzte, bestelako ospakizun batzuk nahi dituzte. Eta bueno, hor badugula balio hietara hurbiltzeko erronka badugula, ez? Komunitatea, euskara, euskal kultura eta bueno, horretara batzea edo erakartzea hori bada zaila, politaldi berean, baina bueno, esku artean daukagun erronka potoloa dela. Egia da gero eta gehiago lantzen ari den kontua dela gau beltza, bai eskoletan, Aiaraldeak berak bere garaian unitate didaktikoa sortu zuen eta eskoletara ikastetzetara bidali. Lanketa gero eta zabalagoa eta sakonagoa da, baina oraindik ere badago zer egin. Aipatu duzu hori, ez? Nolabait Aiaraldea izan dela aitzindaria olatu honetan, ez? Nolabait ez berrezaugarritzeko, ez? Halloween, arimen gaua bilakatzeko olatu honetan, ezta? Bai, duela 8 urte egin genuen izan zen, ahots txiki batzuk eta inguruan zeuden jai batzuk aztertu eta ikusi horrek Euskal Herrian bazeukala kuntza. Egin genuena izan zen hori hartu eta iruditzen zitzaigun garrantzitsua horren zabalpenerako eskolak izatea elementu zentral bat. Ez aurrak ziren ari zirenak oso jai hau ospatu nahiean. Orduan, eskoletatik lanketa bat egin. Eta egin genuena izan zen proposamen pedagogiko bat eskoletan lantzeko Euskal Herriko ohituratik gau beltza garimen gaua. Eta egia da, izan ginela nik uste dut Euskal Herrian lehenengotarikoak proposamen pedagogiko hori mahai gaineratu genuena eta zan genuena jai hau ere gurea bada, Euskal Herrian ospatu egin da, eta hurrengo urtean esan genuen, eta bueno, baliabide gehiago behar ditugu, abestia sortu genuen, eta gure hurrengo pausua bazan, eta hor elkarlanean ibili ginen batzuen artean, erritualizazio hori, ez, unidadikotik eta abestitik aratago berriratze prozesu horretan, eta egia da, justo horretan pandemia sartu zen, dena blokeatu zen, eta ez genuen pausu hori eman. Baina gero, topaguneak, euskaltzaren topaguneak, oso lan polita egin zuen, gurea hartu, gurea hobetu, eredu gehiago sartu, eta Euskal Herriratze fase bat egin zuen, ez? Eta nik uste hori, oso gai polita izan da, gero beste batzuk sortu izan dira, eta badaude gero eta elementu gehiago jai hau guk aldarrikatzen dugun balioetatik eta euskaraz ospatzeko, eta nik uste hori dela garrantzitsuena edo guk benetan mai gaineratzen duguna. Eta aipatu duzu, ez? Nolabait behar hau sentitzen dutenak dira umeak. Nik uste dut neurri askoz txikiagoan helduek sentitzen dutela grin hori. Zer nabaritzen duzue zuek aurren umeen artean, agian kasu batzuetan nerabeen artean, baina ikuspegi ezberdinekin, jakina. Bueno, egia da ikasleak edo adin tarte horretako aurreta eta gazteak gogotsu daudela, baina oraindik ere gehienen buruetan dagoen hitza Halloween hitza da, ez? Gau beltza edo arimen gaua oraindik ez dugu guztiz barneratua, eta horregatik lehen ere aipatzen genuen erronka hor dagoela, ez? Azkenean jende horrengana iritsi eta gogoraraztea edo saiatzea azaltzen, hau bere garaian hemen ere ospatzen zela, modu honetan ospatzen zela, burua estalita, beldurra eragiteko gogoekin, azkenan askorentzako ere bada mozorrotzeko egun bat, baina claro, ez da edozein mozorro, ez? Eta hor ere indarra egin behar da, azkenan gau beltzak eskatzen duen mozorroa bada ganbarara igo, edo etxean ditugun arropa zarroiek hartu, berrera bili, moldatu apur bat, eta kalera irten, ez? Berdin gogotzu, ez dugu zertan arroparik erosi behar, edo mozorrorik erosi behar, eta gero aipatza bai mozorro honek genero rolekin ere apurtzen duela, ez da hori bada agian lehen aipatu ez dugun balioetako bat, azkenan aurpegi astalita laukidun alkondara batekin edo gona batekin edo ez dugu rolarena horren beste markatzen, ez da seguruena bihar ikusiko ditugun mozorroetako batzuk Halloweenarekin
lotura handiago izan dezaketen noiek, ba hor ikusiko ditugun mozorroak nik behintzat ez daukat zalantzarik oso estereotipatuta egongo direla, ez dut ondo hitza. Bai, hitza ondo sorgina, edo... Hori da. Ez dakit, batzutan superheroia, Bai. dena Bai, delakoa. agian zer ikusirik ere ez duten mozorroak ikusiko ditugula, ez da, hor. Nik uste dut hor dagoela zailtasuna, baina egia da lanketa gero eta sakonagoa dela, eta aritzek ere aipatu den moduan, Euskaltzalen topagunetik ere urtero antolatzen da formakuntza saio bat hilabete honetan, gero eta esperientzia gehiago ere heltzen zaizkigu Euskal Herriko herri ezberdinetatik, herri batzuetan lanketa sakonagoa izan da, edo ez, edo implikatu izan dira herriko eragile gehiago, eta bueno, horretan ere egin beharko dugu indarra, ez? Merkatariak ere batu daitezen ekimenera, eta bueno, guztion artean gureratzen edo bertaratzen dugun jai hau. Eta mozorroak, nola gomendatzen duzue bizitzea helduek ere arimen gaua? Bueno, ba, uste dut gu geu garela orain eredu, ez? Edo izan gaitezkela eredu, baina lehen esan bezala ganbarara igo edo ganbarara igo beharrik gabe ere, etxean izan ditzakegun trapu, oial, arropa zahar edo ez hain zahar hoiekin, hoiek jantzi eta kalera aldela burua estali eta beldurra eragiteko, norbaitek ezingo balu edo aurpegia margotza ere badago, txanoarekin, azkenean, hori, trapu zarrak, guk beti aipatu izan dugu, ez? Trapu zarrak hartu eta kalera. Eta ni bai gomendatzen dela helduei, ez, nolabait ere eredu izatea bide honetan, segia da aurren aurrean batzutan, ez, zaila dela edo aurrek beste gauza batzuk nahi dituzte eta bueno, batzutan eztabaida horretan sartu nahi ez baldin badugu ere, ba helduak eredu izatea eta helduak bai hartzea Euskal Herrian errezago iruditzen zaigulako bai, eta hori beti izan dugu, ez, errezagoa iruditzen zaigu Euskal Herrian eramaten den mozorroa, edo egiten den mozorra, egitegi hori mantentzea, joan behar izatea baino, erostera mozorro bat, edo horako zuzen, orduan nik helduei, ba eredu izatea eskatuko nieke, eta beraien mozorratzea, pues, Euskal Herrian mozorratzen ginen bezala. Eta bihar, bueno, ba, eskualde osoa zipriztinduko da ospakizunez, biharko egitarauen artean zuek zein ekintzan nabarituko zenituzkete edo? Bueno, aipatzea Laudioren kasuan badela laugarren urtea herriko eragile ezberdinen artean antolatzen dela. Eta bueno, 4 urtetan nahiko egitarau antzekoa proposatu izan da, arratsaldeko 6:30 aurrera beldurrez janztea, Lamusa parkea beldurrez janztea da helburua eta bertan beldurrezko makillajea, tailerrak, beldurrezko ginkana eta beldurrezko kondairak egongo dira, hori 6:00 arratsaldeko 7:30 arte. 7:30 herriko plazaraino beldurrezko kale jira bat abiatuko da, eta bertan dantzaldia eta txokolatada ere eskainiko da, eta bukatzeko elkartasun txosna eta kontzertua egongo dira plazan bera. Bai, eta eskualdean badaude beste jai batzuk ere, ez, ari dela nolabait ere hau hartzen eta aldarrikatzen nik dute horre bide bat egiteko dagoela eskualdean egiten diren jaietan, eta bueno, lehenen esaten genuena, ez, jai honek dituen aldarri txiki horiek, pues, txertatu beharko genituzkela jai guztietan, eta askotan egiten da, eta nik dut hori dela politena, ez, eta bueno, eta Laudion ere, ez, aurten saiatuko gara mozorroari ematen ere garrantzia, eta bueno, pues, sarituko dugu, edo saritzeko asmo daukagu Euskal Jantziarekin edo Euskal Iruditegiarekin jantzita dagoen dauden aurrak, ez, bueno, pues, pizkat joateko sortzen geroz eta jende gehiago mozorratzea modu honetan. Berto, ba, ez dakit zerbait utzi dugun tintontzean, aipatu nahi duzuena? Nik uste dut garrantzitsua dela eta lehen esan duen bezala, egiten diren jaiak saiatzalik eta gehien konektatzea gura malurrarekin, gure naturarekin, ze hori da jai honen oinarria, eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela, eta pentsatzen duguna holako, ez, goazen arimen gauean zer egitera, ba horretara joatea, ez? Zergatik dator, dator fasaldaketa bategatik, bale? Hau da ospatuko duguna, eta iruditegi gain ere ez, egiten dugun hori nolabait ere hortik
hortik egitea, ez? Horregatik bozela bion, ba, guk naturgunera goaz, badakik beste herri batzuetan ere ez, hau egiten dutela, ez? Pues, herrian dagoen naturguneetan, erritual bat, edo ritualizazio bat egiten da, ba, pizkat, fase aldaketa hori edo naturaren fase aldaketa hori gure barruetan ere lantzeko. Nik uste dut elementu horiek mahai gainean jarri behar direla eta euskeraz egiteko aukera dagoela eta euskaratik egiteko aukera dagoela eta nik uste dut hori ere badela gauza bat mahai gainean jarri behar dugula eta gutuan izan behar dugula olako jai bat antolatzera goazenean, ez? Ez dela jaia egiteagatik, baizik eta jai honek dituela bere baitan. Jai kritiko apur bat, ez Bai. soilik kontsumismoa eta bar, baizik Bai. eta kolonizazio kultura, baizik eta bueno, gurera erakartzen, ezta? Hori da. Ederto, ba, mil esker ametxetaritz, mil esker, bueno, guztia paintzeagatik eta jende animatzeagatik bihar ondo pasatzen eta apur bat endurtzen ere. Eta, bueno, ba, besterik gabe, gaurko azalera saioa amaitu dugu, denboraldiko bigarren atala. Bihar espero dugu denak ondo pasatzea arimen gauan, eta besterik gabe, hurrengo astean, berriro, ostegunean, ordu batetan, hemen egongo gara, zuzeneko emanaldi batean, eta zuen zain egongo gara, ba, egunerokotasunari buruz hitz egiteko, eta bitartean badakizue aiaraldea.eus webgunean, da badaukazuela albiste mordoa, eta astebururako ere agenda. Besterik gabe, ondo izan, eta mil esker gonbidatuei. Bizkat.